Guardion, mengaldean ekoitzez nahola, politikako analista, redaktorea, eta Iñaki Petxarroman, berriako zuzendari ordea, eta, bueno, pixka bat, pasaberriren hauteskundetako, bueno, emaitzen valorazio, edo analisi bat, egingo dugu. Bueno, azteko eta behin, enekoitz, bueno, jeltzalen nagusitasuna berriroz. Eti bezala, tradizioa ez da eten. Beraien hauteskundeak dira, nabarmen, Forogotan ere ondo biltzen dira, udal hautezkundetan ondo biltzen dira, baina eskola biltzerreakoak dira beraien hautezkundeak, beraien guztukoenak, beraiek babes handiena lortzen dutenak, eta orain indartzu oso indartzu batera da. Nabarmen, alderdi bakarra guztura egon daitekena, oso guztura egon daitekena. Atxe bilduk ere, bueno, nekoa maitza txukuna lortitu, baina EAJ-ari buruz ari gara, eta nabarmen gustora, hiru herrialdetan irabazi du, eta bederatzi. Ikusi diozu ablesiaren bat edo hola zerbait aipatzekotan edo? Nik adibidez bat aipatuko nuke, eta da, errez irabazi du, eta bar, baina, bueno, Espainiako egoera politikoak igual ez dio lan eselerik egiten, ez? PNV-ri komeni zaio, batez ere urkulluk markatu ditu nildo estrategikoekin, komeni zaio Espainian dagoenarekin, Espainiako gobernuan dagoenarekin ondo moldatzea, ez? Eta jakina, hor biota gehiago ematen du PP aldera eroriko dala, zori, eta horre hor arazo batzuk izan ditzake PNV-ek, ez aurrera begira. Bai, EAN ez ditu arazo izango, ze, bueno, orain urtea bukatzerako aurrekontuak aterako ditu, PSRekin, hor baute itun bat erakundetakoa egina, eta hor urte bete pasa, ba, modu lasaian gobernatzeko aukera. Beste kontuetan, estatus politikoari dagokionez, ba, arazoak izan dezake. Ba, bueno, hasiko da lantaldea martxan, eta bere bidea ingo du, eta ikusiko urte beteran nola dagoen kontua. Dena da, kampainan esan dute, EAJ-koek, ba, ez Madrilek ate izten badu, ba, segitu beharko dela lanean, eta Madrilera joan beharko dela nahi bezain beste, eta behar bezain beste, eta horre EAJ-ak ez dauka presa handiri, eta gizartean ikusiko da ze presio dagoen, ez? Estatus berriarekiko, eta galdeketan iritsiko dira urrun urtean, baina ez dauka presarik eta berake kudeak eta mailan ez badauka premia hori, ba, bueno, ja politika letra handi zo letra larriz aldo hortan bentzat ez dauka. Ez dauka presa handirik. Zaila ematen du, ez? Gainia gestioaneko nahiko errez manejatzeko moduan gelditu zaio, ematen du gehiago izango dela jarraipeneko jarraipeneko agintaldi bat, espaldin badia bestelako goza batzu mugitzen, ez, ekonomiaren mailan, gizartearen, gizarte astora dezaketen gauzetan, zein da raudi dezake adibidez EH Bildu, pizka bat, bide soberanistan, bueno, pues, aurrera pauso batzuk emateko, edo bitxat mugitzen azteko, ze bain dena oso goldiri dago. Nik bi gauza beriziko nituzke bat, gobernabidea, kudeak eta aurrekontuak, eta horren azpian dagoen zera plan sorta guztia, enplegua, gizarte politika, hori no? Horre, mea jota beste lagurtean eskola ditzarren da jarloaritzari, bueno, lasai egin dezake, politika. Eta bestetik, ba, politika, ba, letra larri zidatzetako politika hori, ez lehen aipatzen genuena. Eta hor, nabarmen ditu bat, estatus politikoa eta bestea, bak egintza. Bak egintzan, ezkerra batzaleak zikloa izteko dauka. Arma betzarena, eta presoek, ba, bueno, 2008an agiri bat atea zuten, eta hor, bide bat egiteko dauka, gizarteak elagunduta, eta horre agian egun daitezke urrungo hilatetan pausuak. Eta horrek pausuak baldin badaude, agendan kokatzen bada,
horrek ere bueno, euskal gizartea tentsionatuko du eta horre ba posizio bat hartu beharko. Bestean agian zailago dauka. Eta gainera hor Urkulluk eta bueno, Sabinetxean nabarmen ez dute ezberdinen arteko akordioa. Ezberdinen arteko akordioa esan izan dutenean normalean beti PSE eta edo PSOEren munduaz aitu dira. Behar bada orain modulatu dezakete diskurs hori ikusita PSOEk ze pisu politikorekin gelditu dan legebiltzar berrian. Edo... Zaiatuko dira ezberdinen arteko akordio hori lortzen. Bueno, egia zen da, Elkarrekin Podemos badago eta beste eremu soziologiko bat hartzen du eta bada ezberdina, ez da indarra hartzara. Baina saiatuko dira PSE hor sartzen. PSE eta PSE krisina armena dute, zeiko kongresua horriaren horita iruan eta bera. Baina saiatuko dira, horren lasai, ba, PSOE bera Madriden egitura aldetik eta egonkortu arte eta horret demorat emango dio. Ikusiko da, Sánchezen eta Bildua nauzitzen den, o, edo beste Bildua, ez, konservado beragoa. Eta orduan PNV horri begirare ongo da, eta lantaldea martxan hasiko da, autogobernu lantaldea, eta presari gabe, eta orain hauteskunde programan ez dute 2012an ez bezala fetxa da jarri. Pero Urkullu izan zuen gure elkarrizketan ere bai, baina gobernu programan ez zuen, eta egia da, gobernu programan ez zuen, baina, bueno, inkorrenta zen. Autoskunde programan bera defenditu zuen lehendakari gai bezala, eta gero gobernu programan ez zuen, gobernuan EAJ behar izan zuen, ja? Baina, bueno, horre zurtziaz jokatu nahi du, eta zurtziaz jokatu nahi izango du. Eta horre Etxe Bildu ba, zailago, eta horre eragiteko, edo baldintza batzuk sortzeko eriteko, nabarmen horre ajota duka lema. EH Bilduri dago gionez, bueno, esan daiteke bizirik atea da lehiatik. Egon da momentu batean zalantza bat, ez? Ea Podemos, Elkarrekin Podemos edo Bildu izango ziren bigarren indar politikoa, hor errez nagusitu da, hor bere posizioa nola bai finkatu du, bestalde 50.000 boto galdu ditu aurreko hauteskunde autonomikoetatik. Galdu du Bizkaian oso garrantzitsua izan zitekeen eskaino bat. Ez dakigu oso ondo abstentziora kodeia egin duten Ezkerra Abertzaleko beste talde horiek zein darra uki dezaketen. Baina bueno, itza zoru nahiko, bueno, nahiko garbi bat utzi dute urrengo bizpairu urtetan hilo estrategiko batzuk eta antolak eta aldeti barne mailan eta lantzen azteko. Ba, animikoki Espainiako hauteskundeak eta gero nahiko baxu zeuden. Ehuneko 13 jaitsi ziren erkidegoan. Eta orain 21,2 lortu dute eta beraientzat animikoki, moralki, emozionalki ba importantea da bigarren geratzea, hori zen beraien benetako helburua, bigarren geratzea eta ez asko galtzea. Eta bai, 2012-tik lau galdu dituzte eta 3 puntu pasa ere bai, ez? Baina hori ez da asko galtzea. Kontuan hartu, 2012-an aldu guri betzagoela eta aldu eragin dio, ba, PSE-ri eta batez eta Bilduri biei batez ere, ez? Orduan, zorua hor dauka. Eta hori beraientzat importantea da eta 2019ko udal eta foru hauteskundeetara begira ba zoru hori hor dauka, lasaitasun hori hor dauka, Otegiren kalean da eta orain hor baitu egiteko batzuk, ba gatazkan ondorioetan pausoak EH Bildu bera egituratu ari dira, baina egituratu sorturen barne prozesua bukatu eta ba, elagak ere kongresa dauka, elagak ere bera kongresa dauka, eta gero, Nafarroan ere, ba, bueno, alternatiba bat eratzen joan, kontuan hartu oso indarra handia daukala udala herri maila, eta gero ez ditik, bai kalean eta bai gaur egun instituzioetan, ze aliatu posible daukan, ba, bueno, arraskate soziala ez, da bere lehentasunetako bat, hori norekin, erakundetan, kudeaketan,
EAJ eta PSE batera daude. Eta Legebiltzarrean ematen du alderdietatik batera helko direla. EH Bilduk bere aliatu posible bat bilatu behar dauka. 2011-2015 artean ez zuen inorrekin, gero alde bat sortu zen, hor aliatu posible bat landu behar dauka. Legebiltzarrean nahiko margen mugatua izango dute Elkarrekin Podemosek eta Bilduk, azken finean, EAJ-ak berak, baina eskaino edo eserleku gutxiago izango dituztelako, ez dena dela, pizkate danak errapatu behar ditugulako, Elkarrekin Podemos eta ze esan daiteke. Behar bada inkestek asko iragartze zioten, azkenean inkestek iragarritakoaren mailaren neko azpitik gelditu da, nola ikusi dezu Elkarrekin Podemos? Bestetik emaitzak egonak dira, ez? Lehenen biziko sartu den alderdi batentzat. Niretza da referentzia iazko foro hauteskundean ziren. Ze Espainiako hauteskundetan oso zen Madrid Podemos, ez? Eta gero Unidos Podemos, eta Madriden araberako, hango giroaren eta hango animoren araberako emaitzak lortu zuten hemen. Eta baina iazko furotuzkutan eunokan malo lortu zuen, aldugu. Eta irabazirekin 16,6. Eta orain 14,7 lortu dute. Orduan, iazko furotuzkutan lortu zuten aurrein lortu dute dutxu gara bera. Bueno, hori izan diteke beraien zera. Nintzat, eta hola, hori izta indarra bertzalea, baina unionistataz joan bestea jotzen ditut. Eta hori izan dira gatzelen nagusia. Hor, behar bada, Bizkaiari erreparatzen badiogu ikusten da, ez? Udalerri batzutan mintzat ezkerraldean eta bar, indar handia daukala Bildurekiko. Eta behar bada hor daukate, bueno, elkarlan posible bat aurrera begira Gipuzkoan ere bai, ez da? Bai. Oso leku zaila da, ezkerraldearen zat, beste dauka indar bat, eta lehen esan dagoa, ba, garro ungo erakundetan, Legebiltzarrean zaila dute, baina, bueno, ba, batzar nagusietan, hainbat udaletan, hor ba dute, ba, aliantza posible bat eratzeko aukera. Eta lehen esan dagoa, indar zera, egatzari nagusiak, unionista era. Hemen sortzero lortu dituzte. Goratu, 2009an, ezker hartzalea legezkanporatu zuten, eta 18 lortu zituzten, eta horren ondorioz, Jaurlaritzara iritsi ziren. Orain 18, gatzaile nagusiak erabat izan dira. Eta horren barruan, nabarmen, pultzo soziala galdua dauka, gaur egun gehiago da PSOE, Madrilen ikusi nola daude, eta edo aldaketa ditute, baina PSN eri gertatzen ari zitzaiena gertatzen ari zaio. Betire, bi entzat, nola dagoen PSOE, ba, horrek aldo garratzen. Baina PSN eri gertatzen ari zitzaiena, eta gertatzen ari zaio, eta abatu behar dauka. PSE gere bukarako ja galdua nun dago, ez? Kusi zepidioa terauken. Euskenari buruz. Eta indarre politiko importante izan da erkidegoan. Itun handienetan horregun da. Baina zegoen edo zegoen. Eta bukatzeko ja, gobernu eta aliantzei begiratuta eta bat, ikusita PSE-ren egoera nolakoa dan, iruditzaizu EAJ-ak alare bandingan jarraituko dula, PSE-rekiko apustu horretan edo, elkar gulertze edo elkar lan apustu horretan. Zaiatuko da bide berri batzuk irekitzen. Kudaket, lehen esan dagoa, kudaketa eta politika letra larriz egin. Kudaketan PSE-rekin, ituna 2008-tik sinatuta dauka, eta iaz, udal eta furut ezkentan hori zendotu da. Gobernu koalizioak dauzkatera. Eta kudaketan arekin. Eta gero, bestea, ikusiko pixkanaka, bak egintzen zer pauso daude, zer mataren epokatzen dena jendean, eta estatus politiko berrian, hazi. Iazko, azkeneko legealdi horretan,
ba, udal legean, EH Bildurekin zuten akordioa ez. No, mapa ere lokala, ba, bilduta eta EAJaren artean dute ez, batez ere behai okupatzen dute ez. Eta arekin nintzuen akordioa, eta Urkullu berak asko nabarro nizuen egitu nori. Horrokera batzuk sortu itezke, Bilduk, Indioak herri akordioen eskaintza bat, eta duziko da, lau urteotan alde horretatik aurrera egiten den, aurreko legealdien ez bezala, eta bakoitzak ze eskaintza eta ze mami jartzen duen, eta ze borondate ere bai. Bueno, ba, eskerrik asko ikusentzule horregoteagatik, eta bueno, hemen berriatik saiatuko gea, ba, datorrena ere kontatzen eta analisiak egiten.